ura eta sua. 3 elementu horiek dira zeramikaren oinarria. Gizakiak milaka urte daramatzan arte eta ofizio baten zutabeak. Historia horrean sortu ziren lehen ontziak, eguneroko beharrak asetzeko, janaria gordetzeko, ura eramateko edo sua mantentzeko. Denborarekin erabilgarritasun hutsetik harago joan zen zeramika, adierazpen artistiko bihurtzeraino. Buztina eskuartean hartzen denean, denak hasten du forma hartzen. Pazientzia, keinu zehatzak eta esperientzia behar dira material bizi hori menperatzeko. Tornua biraka, eskuak lanean eta piezak poliki-poliki bere nortasuna hartzen du. Ondoren, lehortzea, labearen beroa, esmaltea, prozesu luzea, baina emaitza bakarra da. Gaur egun, artisau zeramikak balio berezia du, pieza bakoitza bakarra baita. Tailer txikitan, denboraren erritmoa errespetatuz, tradizioa eta sormena uztartzen dira. Adibidez, Iruñeko Arrotxapea auzoan, Io zeramika tailerrean. Bertan, Joana aritzen da, batzuetan poliki, bestetan azkarrago, goxoki beti. Gaur, nola egiten da saioan, zeramikako katilu bat eginen dugu. Bueno, ni Joana Hernández naiz, zeramikagilea. Duela 4 urte zabaldu nuen tailer hau hemen, Arrotxapea auzoan, Iruñan. Hori baino lehen, zeramikarekin ere ibiltzen nintzen, baditut urteak hontan, eta lehenago azoketan eta nire gauzak saltzen ibili izan naiz. Baina duela 4 urtetik honat, erabaki nuen aldaketa bat egitea. Aldaketa handiena izan da, orain zeramika klaseak ematen ditudala, eta tarteka bilatzen dut denbora ere nire gauzak egiteko. Kriston lana izan da, geroz eta gutxiago, konbien artean, baina hasiera potentea izan da. Izan dute kriston sortea, zeramika modan dagoelako, eta talde horretatik, hasiera-hasieratik jendea izan dut kasi zaiatean, arduan bikain, baina azkenean da tailer bat martxan jartzea, eta zeramika tailer batetan gauza pila bat daude. Sare sozialak, evidente badute kriston pisua hor, eta ez dakit zein den auspoa, baina agian behar bat, eskuekin edo eskuekin gauzak sortzeko, niri hori esaten dit jendea, hurbiltzen denean, hori dela balorean jartzen duena, agian bere bizitzan normalean ez duela holako lanik egiten, eta hori. Baina hortatik aparte da, ez dakit, sare sozialak, bai. Eta hau, niretzat oso ongi dago, egitan jendea atean zait dudalako, baina bestetik ere iduritzen zait, zeramikara hurbiltzeko motiboa edo hori izan da, ez doala bat zeramikaren denborekin. Zan nahi dute, zeramika da behar du denbora, eta iduritzen zait, sare sozialak justo kontrakoa, gertatzen dela, eta askotan jendea frustratzen da, bideoetan beti dena oso errex eta oso errex ematen da, eta gero hemen ikusten da gauzak beste gauza bat dela, eta hori pentsatu dute, azalduko dudala nola, adibidez, nik hori, taza bat, nola egiten den, prozesu guztia azalduko dizuet. Iduritzen zaidalako, ez dakit denok etxean daukagun adibidez objektu bat dela, eta interesgarria izaten aldela, jakitea nola. Pieza bat egiteko lehendabiziko gauza amasatzea da, tornoan oso garrantzitsua da. Alde batetik dagoen egon daiteken airea edo ateratzeko, eta bestetik guztian partikula guztiak zentzu berdin batean banatzeko edo. Orduan, nik taza hau egiteko 400 gramo behar ditu dela daukat badakit, eta orduan amasatuko dut. Ari gara partikula horiek zentzu berdin batean banatzen, eta saiatu behar gara ahalik eta igualtsuen egiten. Behin errepikatzen dugu mugimendu hori, eta momentu batean amasatu dugunean, jaten gara gutxinaka izten, forma hau lortu arte.
Masatzea eginda, ja tornora pasako ginen zuzenean. Tornoan lan egiten dugunean, lehendabiziko gauza da pieza erdi gunera eramatea, zentratzea edo esaten zaiona. Eta hemen egingo duguna hasiera batean da, pieza hori bigarrenez amasatu. Pieza, buztin pusketa hori egingo dute goratu eta jeitsi eta mugimendu hortan, kombinatuta tornoaren mugimenduarekin, partikula guztiak joanen dire orientatzen eje batean, eta hori garrantzitsua da, pieza bat egiterako orduan hori dena ongi ordenatua egotea. Eta ja hortik aurrera, hasiko naiz pieza egiten. Hemen bustitzen dut pixka bat, hau da plater bat, egurrezko plater bat da, eta lehor-lehorra dagoenez behar dut pixket bustina ongi txasteko. Tornoa, banoa jolasten. Badago tornoaren, prozesuaren hasieran, adibidez orain, zentratu eta goratu eta jeitsi hortan, amasadu hortan, bilatzen da abiadura azkarrago bat. Eta gero ja pieza zabaltzen eta goratzen hasten garenean, hortan behar da abiadura pixko puntela. Orain bilatzen den mugimendua da, goratu eta jeitsi. Tornoa azkenean da askoz ere teknikoagoa. Modeladon ari garenean egiten erresago edo eraikitzen aldire piezak, edo erresago manejatzen alda bustina. Tornoarekin ja gu eta bustinan artean dago ere beste elementu bat dela tornoa, eta martxatzen da bera nien artean bakarrik orduan, hiru gara edo ekuazio hortan, eta orain ari naiz, pieza zabaldu dut, eta orain egingo dudana da pareta hauek goratu, bustina azpitik edo hartu eta goiti eramaten. Tornoan, zailena da hau momentu hau, bustina hor azpitik hartu eta goiti eramaten. Orain ja pieza hemendik atratzen da. Ez dut pieza hartuko, porque deformatuko nuke, ez? Orduan, tornoek daukate aukera bat, jartzen aldire plater hauek, egurrezkoak edo badaude ezberdinak. Ateratzen dut plater osoa, eta modu horretan pieza forma galtzen, ez? Gero ja pixket lehorrago dagoenean, orduan bai ja hartu dezake eta buelta eman, leku guztietatik ongi lehortzeko. Jauzi egin nuen, lurra jo aurretik. Hau izango zen hurrengo urratsa, behin pieza bat torneatuta, egiten duguna da retorneatu. Hontarako, bai edo bai denbora pasa behar da, prozesua ez da jarraian ematen alez. Behin pieza eginda, uzten da lehortzen pixka bat, pixken lehorra dagoenean nik beti buelta ematen diot, ez? Azkenean, tornoarekin lan egiten dugunean, normalean, azpiko aldea lodiagoa da, eta piezaren muturra beti finago, ez? Nik, buelta ematen diet aldudanean, eta horrela bermatzen dut, lehortuko dela dena pixket paretsuago, edo, ez? Ipurdia lodiagoa dela, lehortuko dela hobe. Eta, behin daukagunean horrela, pieza hau ezea dago, baina ez dago biguina. Deitzen zaio dureza de cuero, edo, ez? Larru egoera. Orduan, nik hemen adibidez azazkala sartzen aldiot, baina indarra eginda hemen gogorragoa dela, hemen indarra eginda ez diot aldatzen alforma.
pizket formatuko da, baina, bueno, usten bibiltzen aldu dela nahiko lasai, eskuartean. Orduan, retorneatzea izango da pieza zuritzea, nolabait. Kenduko diogu lodiagoa den parte hori, eta utziko dugu bai finago, eta baita egingo diogu, seguro ikusi izan dituzuela, etxean piezak, zeramikakoak baldin badira, beti badute oin bat, edo azpiko aldean, daukate alako borde moduko bat, eta bueno, hori estetikoa izateaz aparte, funtzionala da ere, eta ez da zertan egin behar beti, baina egin daiteke. Azkenean orain egingo duguna da, kutxilla batzuekin pieza zuritu, eta ez badago zentroan, azkenean alde batean kenduko diogu beste alde batean, baino gehiago, ez? Da oreka kontu bat. Neri hau ere, kostatu zaite, ona iristea. Izan ere, zuk retorneatzen ari garenean, aldiero begiratu behar dugu, edo oso ongi ezagutzen ditugu ja piezak, nola nahi ditugun eta nola egin ditugun, edo bestela aldiero ibili behar gara ikusten, kentzen, ukitzen, ze lodiera dugun, begiratzen, eta berriro jartzen, berriro zentratzen. Zure falta sentitzeko bizitzaren arbolaren. Nik orain behin retorneatuta beti esponjarekin azken ukitu batzuk ematen dizkiot, gehien bat muturrean. Eta azkenik jartzen diot nire zigilua edo azpian. Eta listo, eta honekin geratuko zen, heldulekua jartzea, baldin eta izango badu kasu hontan bai, eta jarriko diogu, holako bat. Zeramikarekin, guztinarekin lanean garenean, beti bi gorputz edo elkartzeko egiten dizkiogu marka batzuk, bai piezari eta bai heldulekuari, bata eta bestea ongi elkartzeko, hau oso leguna baldin bada eta beste pieza ere zailago du hartzeko eta bat bihurtzeko. Orduan egiten dizkiogu marka batzuk eta gero ibiliko dugu ere barbotina pixka bat. Barbotina da buztina beste konsistentzia batean, ur gehiagorekin, pegamento moduan edo ibiliko dugu. Heldulekuak egiteko daude manera ezberdinak, nik alde batetik hartzen aldut buztin pusketa bat eta egin zurro txiki bat, nahi diodan forma eman eta hori izan daiteke heldulekua. Eta badago beste manera bat, niri asko gustatzen zaidana, eta da lehenik buztin pusketa hontatik aterako ditut gerora helduleku horiek izango direnak. Orduan, hau da hor erdiko tramo bat edo. Orduan, hau egiten da, buztin pusketa bat hartzen da, eta ganen gara hola luzatzen. Orduan, behin horrela, egiten gana, badakit nire lau behatzak hau direla, orain nahi dudan hori neurria. Eta daten naiz ateratzen, bat baino gehiago. Lakarra laztan du. Hori azkenean lehen esan duguna, behar da guztia ongi itxasteko, behar dira lako marka batzuk egin. Orduan, egingo dizkiot, hemen. Emango diot, hau dela, buztin bera, baina beste konsistentzia batean. Eta honek lagunduko dio ere, ongi itxasten. Hartuko dut, hau adibidez. Ongi itxasia dago, eta egingo dugu, lehen egin duguna, mugimendu berdina. Eta behin jaula luzatu dugula, ematen diogula forma, hemen bertan mozten dugu,
eta bueno, seguratzen gara ongi itxasten dela. Ez dizut inoiz esan, nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan. Behin taza egina dugula, utziko nuke lehortzera, nik lehen esan bezala utziko nuke hola buruz bera. Pieza lehortzen denean, hau baino pikin bat argiago bihurtzen da. Eta, ja, lehorra dagoenean sartzen dut labera. Lehendabizi egiten zaio egosketa bat, esaten dena bizkotxado. Temperatura, nik 1010ean egosten dut. Gero behin esmaltatuta egongo da bigarren egosketa bat, hori ja 1260 gradutara. Hasierako egosketa honekin lortzen duguna da, ja, pieza gogor bat, baina oraindik oso porotsua dena. Orduan, porotsua izatea oso garrantzitsua da, honek ahalbidetzen duelako orain esmaltea ongi hartzea, surgatuko du esmaltea, eta behin esmaltatuta labera sartuko da. Hau hemen ikusten baduzue, pieza hau baino txikiagoa da. Lehortzen denean, beti egiten dena da uzkurtu. Eta buztin bakoitza neurri ezberdinetan, buztin bakoitza beti esaten dugu buztina modu generiko batean, baina egitan buztin bakoitza bere berezitasunak ditu, eta beste batzuk baino gehiago uzkurtzen dira, edo txikitzen dira. Orduan, hau da erabili dugun buztin berdina ja labetik pasata, eta orain esmaltatuko dugu hemendik honat pasatzeko. Esmaltatzeko modu ezberdina daude, nik gehien maite dudana da, pieza hartu eta esmaltean barruan sartu. Oso garrantzitsua da esmaltatzen dugunean kontutan izatea, eta hau da, bai edo bai, beti, inoiz pieza batek ezin du eraman esmaltea beko partean. Beko partea esmaltatua egongo bazen, geratuko zen pegatua labean. Azkenean esmaltea hau, beiradura hau, labean birrinduko da, eta hori, garbi egon behar da azpiko labean gainean joanen den parte hori. Nik hortarako egiten dudana da argizaria erabili, horrekin reserva moduko bat egiten dut, esmalterik nahi ez dudan lekuan, eta hori gero hor sartu ahal izateko eta bertan ez geratzeko itsasia. Pieza hau eramango ditu bi esmalte ezberdin, lehenik erabiliko dugu hau iluna, orduan esmalteak erabiltzen ez ditugunean sedimentatzen dira, partikula ezberdinez osatutako nahasketa bat da, eta hauek uretan daude hor suspentsioan edo eta denborarekin, batzuk oso azkar erortzen dira bera. Orduan, lehendabiziko gauza da esmaltea ongi nahastea. Behin esmaltea nahasia, egingo duguna da, nik pintza hauek erabiltzen ditut, behatzen marka hundirik ez usteko, orduan, izango da sartu atra bat. Behin lehendabiziko kapa eman da, izango zela esmalte ilun hau, orain emango diogu beste hau, argiagoa dena. Hasiko dugu ongi, bestea bezala, eta bigarren kapa emango diogu. Laguntza, hau izango zen gertatuko zena, pieza bat sartuko genuke labera, eta horrela aterako zen. Sartu dugun pieza, tal cual aterako zen, bitxaron beharko genuke pare bat egun.
1270 graduak hartu arte, pues, egoten da 8 bat ordu, eta gero gehien bat osten luze ematen duela. Ni normalean gaur labea gaur jarriko banu orain eguerdian, biharrez etzi irekiko nuke goizean, eta hoxe izanen nuke, eskuartean. Bueno, hau da zeramikaren prozesua, ikusi duzue, ez nola buztina bigun-biguna denetik produktu gogor batean nola bilakatzen den. Eta, bueno, espero dute honekin orain zuen begirada etxean dituzuen zeramikekiko aldatu izana eta pixket hurbildu izana zer den mundu hau.